Adiskidearen senarrak hurbildu zidan aulkian pausatu nintzen, ekaitzaren menetik gerizatua bezala, animaleko labana zorrotza esku batean eta gasna laurdena bestean, Nafarroako azken erregina exiliatua bai nintzen. Munduaren berrantolatzeko giroaren sustatzeko alabaina, iparraize buako burrunbatxua eta egatxak gogorki kolpatzen zituen uhar gaztika gaitza aski zen. Gaueko solasak pentsamendua mugatua da eta ez gaude bakarrik unibertsoan perpausen ardatzetan kurrinka inguratzen hasi ginen. Gutxi horrekin moldatzekoak gilen gehienak, gure ohar isilak noiztenka burbuila zaratatsuan txertatzen genituela, hobera ustez, anitzetan geronen kalterako. Pentsamenduaren uniformitateari unibersaltasuna deitzen zitzaion, eta unibersaltasun mota bat eraikitzen genuen gure herrietan bertan elkarrizketa apalesten genbiltzala indarraren eta ekintza bortitzen alde. Bitartean, ofizialki ahulezia azten bidezuen anistasuna aipatzen zutenak baztertuak ziren, mututuak eta gordean ehortziak, biziaren bizitzeko hastiaz erabat desjabeturik. Muga guztiak haustekoak zirela ahoskatu nuenean, adiskidea urtzen zijoan bere gasna puskari itxuki beak hausitu nuen. Azalak mahaiaren erdian metatzen zeuden. Abantxu dena irentxe dugu. Ase ederra izan genezake azalak ere klikatzen ahalba genitu. Ene gasna erranez altzatu zen adiskidea, sukaldeko ordulariak goizeko 3 markatzen zituela, etxerako norabidea neure eskuz zegoela seinalatuz eta gelditzen zen gasna serra bakarra papo ondoratuz.